Aite konsejala izan zen, Bai. da gero kambiz egon zen. Da joan behar ziten hamen egunero, 3 kilometro eten dituen komentu ondu bizi zen alkateta barretxe, da uerte zabaletik eta komentu ere egunero eten hamen hori huelti hori. Egunerako bakarrik emotostan, juteko bakarrik eibarrera. Bai. Eiberen barredo kolan, bueltatako ayuntamentu barredo hartu behar ziotetzen. Da, egun batzutan zarratute, benta txarrata, junda, ayuntamentu zarratute. Eibertik, elgo eberrera, elgetara izan berretzena bakatzeko. Izozten itxipazten, bati izten motxau dana itxibitxau. Da, ez, zaba batek eta, bueno, ez. Da gero, nora jun bezda. Hortan ikusi nahan bide bat mendiru zoi edo hilat esan utzen itxo bati. Hortik nora juten da eta hortik horri segitzen dutzazu urte gozu elgetara zoztan. Da gu nintzen, tipitapa elgetara, da elgetan ezertzen daben Andra bakarra, topo naben nekalien. Den Juanita zelan hemendik eta prekarnutzen da. Bezkaldu zute baiz, nun bezkalduko nama, zantzen da. Turzetez neuaz. Nero nendion etxera eta mostan jaten. Da gero guelta usulan izan. Da gero gueltan oinez, tipitapa. Basoi baso. Basoi baso, eta kaminion dut kursaut, lehon ezen txera. Etxin zuz, iabilortute usan. Zer pasaute zetan.